bueno, nik ez dakit bilaketa euskal zina edo kontatzeko era horre egiten duen dantzak. Egiten duena da bi hizkuntza erabili, zinea alde batetik eta euskal dantzak, bere hizkuntza propioa dauka, eta nolabaiteko lekukotasun bat utzi, ba hor daudela dantza horiek eta existitzen diala, ez? Eta horrekin lotuta dago. Egia da, esan dela bi hizkuntza daudela, baina badago hirugarren bat ere hor jantzietan da dagoena, ez? Bai, amalur hor dago, baina nire temporan ere oso atzien dagoela, eta? Oso diferentzia dira proiektuak, eta zitzeiten denen hori, euskal kontatzek, euskaldun zinegintzan kontatzeko era berezi bat, nik ez detortan sinisten. Nik uste, zinak badula bere hizkuntza, eta guk egiten duguna da, erabili gure mesedeterako, hizkuntza hori kontatu nahi ditugu gauzetarako. Ez gaudela hain isolatuta, esateko guri hizkuntza propioa duguna hortan, ez? Ez dakit hau egiteko araian, dauz asko ikusi izkiago, orduan beste referentzia asko. Baina, amalurrek nik uste baduela guen ikan ikutsu etnografiko bat, ez da? Dokumento puntu bat baduela, eta hemen ezan holako asmorik, ez da? Bai. Dokumento bezala geratuko dala, bai, baina zeruan intentzioa gurea behintzat dokumental bat egitea dantzei buruz, baina eta histori bat sortu, eta herri imaginari bat sortu, eta dantzen bitartez, ba, kontatu, ba, herri horren bizitza, edo. Ez dakit, azkenean egia da, beti esan dugu, ez? Ez dala ni zuzendari ere, baina ez da pelikula baten nerea soilik, egia da, ni jasotako, Juan Antonioren bidez jasotako ba, inbeste ideia eta simbologiari buruz da, sortu detela nik nahi nuen historia eta gero ire nahiko libre izan naiz ba, histori hori nolabait jasteko, ez? Eusken nire uste dut ez dela intentzioa eta esateko bezala hasieratik baizik ere hola sortu hola etorri dela, ez da? Bai. Osea denbora asko ere jun dela tartean, eta hola izan dela, ez da? Batek idea bat, besatuko hori gidoia egiteko ona, hori arropa egiteko ona, osea ez dela gauza bat aurretik prestatua, baizik bera horrela, berez etorri dela. Bai, nahiko logikoa izan zara, ez proiektuekin biok hasi ginoan, da ni berara ikusi nian, ba, Juan Antonio Najo berginula eta arek ba, zabaldu zion mundu bat, ez? Bere mundua, eltxoen mundu guzti hau. Eta ez da, hola, intentziorik, guazen, ezer fortzatuta, ezer ez, neko natural junda dena. Nik uste, pelikula ulertzen dala hemen da kanpoan ere, ez? Joan naizen lekutan behintzat, harrera oso nauki du. Eta esan, nik uste, esan dezakegula ez dala gure dantzak hain berezia direlako, baizik eta oso antzekoak daudelako hainbat lekutan, ez? Eta horrek egiten du, azkenean hitzaiten egea, gure nortasuna, bai, kontatzen dute gu nolakoa gean gure dantzak, baina ingurukoak ere antzekoa dira eta... Ja, eski, zeitzun kontatu gine ez da. Gure dantzak zer ikusia zuten eta oizan asmo ere. Bai. Munduko beste dantzekin ez da, o dantzaren munduekin. Eta zeitzun kontatu gine ezin eta dantza mundu ardin, ola. Bai. Dantza gala, ezpata dantzak, leku guztietan daudela, almute dantzak, dantzatzen dantza asko, leku guztietan zaudela. Azkenean, gertatzen dena da, hain zarrak izanik, ba, zenbat eta harakatu gehiago, ba, orduan da berdinago gela, ez? Hemengoak, hangoak eta lekuzitako jendea, ez? Eta orduan dantza zen azken finean pixkat hizkuntza, dantza eta orduan dantza horrek topatzen ditu munduko ezten baita herrialdekin. Ezan pixkat gure nortasuna aldarrekitzea, baizik herri baten nortasun bat aldarrekatzea pixkat astraktoko. Eta zer ikusia munduko beste zenbait herrialdekin. Horretik igual funtzionatzen du, ez da, dantza interesa bat zen bat zaik, ez da, baina txina nio naiz, Ameriketan, bagauza jendeak hartzen du, dantza. Guzitan harrera hona da, eta txaloka bukatzen du jendeak, baita txinan ere,
Eta bai, badutelako, ez dakit gertutasun bat horrekiko, kontatzen egianarekiko, eta gero, saiatu galako, gauza, ba, zira-ziratik ez, gauza eder bat inbergenean, leku guztietan ulertu behartzen pelikula bat inbergenuela hori argi genuen, ez? Bai, eta topikotik analde egin da, paisajetan, da zenbait bai. Gauzutan, ez beti ezautzen zena. Euski izan da pelikula bat geratzea etorri dena, osea ez pasako dena subproduktu bat bezala, ezta? Hamar urte barro ja ez du balio, baizik geratzea ez, etorri dena, ezta? Horretik ere dantzaldetik handa, esatzen zenean, Euski irizpide bezala dantzan ikasi nahi bote, ba... Iber, dena erai beti ikusi diat, pelikula bai, baina zerbait orokorragoa, ez da hor sartzen dira ba dokumentalak egiten egianak, esposizioak, eta pixkat ba... Ba, intentzio hori bizkat zerbait gehiago dela. Ja. Pelikula da, baina eta ikusterakoan ere nik uste jendeak sensazio dira. Okala, pelikula bat ikusteko, baina zehose gehiago da. Pelikula arrun bat, baina zehose gehiago ikusten nahi dela, ez? Eta hori, bueno. Baita, zer gabe, emozionatzeko gai den pelikula bat, ez da? Eta hori importantea da, ez da? Hizkuntzi gabe, zer gabe, gu gurea sentitzen dugu, eta era berean, jendea nola, oze, impresio, ez da? Nola, ia zer gabe nola, bueno, ia zer gabe. Ia zer gabe. Ia zer gabe. Ba, gutxikin azkenean, ez? Bori, itzi gabe eta dantzan bitartez. Dantza eta zinea, bi lenguai horiek hartu eta... Bai, eta baditu gula gauza asko, ez da, kontatzeko eta da hor daudenak, ez da, eta beti aipatzen da malur, baina urruti xamar, ez da, larrukert eta baiak juntzien, aspaldeko juntzien. Osea, amalurra ipatzen dira, beraiei galdetu beharko, ea zeiru zaien hau. Bai. Ez guri, zeigutzako oso urruti. Bai. Ez da? Bueno, rolen asuntua hor dago, eta pilpilan dago, eta rapatu gaitu, eta... Eta azkenean irizpideak erabili dituguna ba izan dira argia dantza taldeak berak erabiltzen dituen irizpideak. Badituzte dantza batzuk emakumezkoek bakarrik dituztenak, eta beste batzuk gizonezkoenak eta guk hori errespetatu dugu. Zan gure asmoa neria behintzat genero kontu hortan sartzea eta ez dakit anekdotiko bezala ikusten dut, ez? Badakit kritikak izan diala pelikulan, horretik, baina... Baina, bueno, hor da on gauza da, eta nik esaten nien bezala pelikula batekin ez dugu guztia hau konponduko, eta goazen egitea egin behar deun pelikula. Eta horrela, eta gero, hor, kontemporaneoa eta tradizionalan, hor bai nik parte hartu etela, eta nahi nuen egin pelikula dantza tradizional, tradizionalarekin bakarrik. Beti pentsatu izan dut, ez dala beharrezkoa, beste lenguai bat sartzea, ezer kontatzeko. Ez badegu lortzen, gure dantzakerarekin, gure dantza soilarekin, tradizionalarekin bakarrik, ezer kontatzea ezer, ba, neiko larri aurrera ingo dugu gure dantza hauekin, ez? Hau da, alegia, behar badeu, ba, beste motatako dantzak sartu, ba, nik uste nahiko motz gehiatzu zaigula gure dantza beha. Orduan, helburu hori izan da, ez? Tradizionalakin egin hasieratik bukaera arte. Bai, igual pixkat ere ikusten dela alako menosprezio bat izaten dela tradizio dantzarekin, ez da? Eta badirudi modernoa gehala, ba, alako nasketak ikusten ditugunean, dantza, tradizio dantza guztietan, aiga ikusten alako nasketa batzuk, hibridoak nahiko erdi transgeniko batzuk, ez da? Osea, ez dira baten naturalak, era batez dutela konektatzen, eta horik seguru aski, bueno, zenbait grabazio ja, damazkit gu horrekin, punturtan nasketa hortan, ba, 25 urte bai, eta ikusten ditugunean zenbait grabazio gaur egun, gehatzen ezkigu oso, fuf, oso, ridikulo punto batekin, ez da? Eta orduan pixkiat, erakutsi nahi izan nola betiko dantzakin ondo dantzatu ezkio, lortu zitekeen alako indar bat eta presentzia bat. Eta hortarako ez genitxun behar arropa aldetikan, ez dugu, ikzemaik gauza aldatu dira ere horreatikan. Oinarri-oinarrian pelikula honetan dago dantza, bere izun burua duena.
eta izan pixkat aldarrikatzea, dantza, betiko dantza, eta hemenikan kanpo, gogoa duena jakiteko euskal dantza nolakoa den, hori da euskal dantza. Nik uste hori importante dela. Beste guztia kontemporanea, jende dago, hori egiten duena. Eta nik uste dut, bueno, hor beltzeket bazuen zer esana, ez da? Kontu honetan, eta bera, hola ikuste zuen hau, eta goa dozkion den. Proiektu hasi gendu nia, ez da? Bazuen, igual, gauza batzuk, aldaketa puntua izan dutena, bada sortu dina, kobazu lokoa. Bai, baina, bueno, azkenean pausoak, baina pausoak, tradizionala dine. Pertsone batzuk ere sortu dinak. Esaten genuela, nahi genuela egin, dantza tradizionalarekin, pelikularik garaiki dena. Hori izan intentzioa, ez? Gure tradizioekin egin dezakegu zerbait garaikidea eta berria eta kontemporaneoa, ez? Hoi nik uste dut lortu dela herrian handi batean, zen asko hitzaile gustatzen ez euskal dantza, ze irutzaide gauza karka bat bezala, aspaldiko kontutako zea bat, eta ez ere horren inguruko pelikula, dokumentalizaile bat ere interesatzen. Ba, ordea, ikusten dutenean hau, irutzaile beste gauza bat dela. Alde bat egan badala narratiboki gauza batzuk badela, estetikoki badela gauza batzuk, eta dantza aldeetik jarri izan bagenitu danak ez dakit zetan boditan horatza danak saltatzen, izango ditzake gaur egunko, ez dago arazoa gure buruan dago, ez dago dantzetan. Baina bai dagoela formalki, eta bueno, horretik interesa urbeltzena, jarraitzekoa tradizioan dauden betiko pausoak eta pauso berrik, beti zarrak diruditenak eta baino ondo eginak. Eta dantzatzeko modu bat. Osa, behar egizu zuen, danak gaur egun emateko eta euskal dantzari guzti flotatzen nahi diela, eta hemen aldirantziz da, bera, osa, grabedadeak interesa bat zuen, osa, badago gauza salto egiteko, bera, indarra hori, osa, zan justo estetikoak eta dena. Lurrarekin lotzea, eta hori zan pixka bat. Eta aukera mandu baita, pelikula egin izateak, aukera mandu bain bat pauso edo hasierako sekuentzian, beraiek entzuten nola egiten, da gure proposamen esan zen, goazen egitea bestera batea dantza hau. Eta beraien bilakeran kontinuo hortan, ba, sartze dituzte pausoak gero eta komplikatze dituzte gehiago, eta pauso berri batzuk ere asmatu beti referentzi batekin, ez? Ba, matalaraina hori, ordura arte ez zuten egiten behaiek. Egia da, ja sartu dutela zalakainen eta beste hainbatetan da. Eta hori egon da, ba, pixkat, ba, bueno, retroalimentazio pikin bat egon da, eta sortu dira, ba, gauzak, ez? Ba, pauso berri, ez dira berrik, baina bai lehen egiten zianak gaur egun ja hor daudenak, ez? Nei matezek pixka sensazioa, bueno, behak ateatzen zienean da begiratzen zutena beti publikoa bezala begiratu, ez da? Eta hori dena saiatu intzen, hori kentzen hori, ez da? Osea, publikoa ez begiratzea, eta gero estenatoki ez dago puntu batean, baizik, buelta guztian dago estenatokia, dana da. Horretik ere, bueno, posibilidade batzuk, kontronenak eta gauzak eta... Oituta daude behaiek beti... fronte bat behar ditek dantzatzeko, ez da gure bai ikusle bezala ohituta gaude, hemendik ikusi eta hemendik punto bizta dut zeukau, eta hortxe ikuste dago, eta zinak ematen dik aukera, ba, beste lekutatik ikusteko, bai ikuslari eta dantzariari ez dantzatzeko inorri, baizik eta berari edo albokoari eta beraien arteko harreman hori, azkenean zein dagoen ez da hori. Nintzako sensazioa, izaten pixka da boiar batena ez da, badori zerbatzei dala gertatzen, planetako puntu batean, eta ez da begiratzen nola dantzaten duen, nola joten dien, etortzen dien, berak jakin gabe gu hor gaudela begira, ez da. Sensazio hori, zuetere, interesantea dela, ez da. Ba, ondia, ez? Elburua beti izan da hori, ez? Hori bai izan, elburu bat. Elburu bat. Eka zuena pelikula behia. Oizan elburu ba. Ba, elburu hori izan. Zerbait ederra inber genuen, proiektuak ala eskatzezulako, ez nahi genuelako guk baizik eta bagenekin erakartzeko jendea, dantzan ondoin baltzala, eta eman behartzana ikusleari, bizualki, estetikoki, bai soinu aldetik, musikak barne, eta bai jantzi aldetik, atrezo guztia, argia, izan behartzula berezia, eta betetzen zaitun zerbait, ez?
Bai, nik uste oinarri-oinarrian hori zehola. Beste guztia joan da azitzen berarekin batean, ez da, espazioak eskatzen zituen gauzak eta hori, baina... Eta horregatik izan da, ba izan da, pelikula grabatu den bezala arrun normalean ez da grabatzen. Gu beltxiten egin ginuna, hiru lau egun egon ginala, ora bruja hori bilatzen, argi hori berezi hori bilatzen da, normalean zinean ez dugu aukera izaten, baina hau hain berezia zen eta beharrezkoa zen. Eta hola antolatu ginen rodaje guztiora, ez? Ba, lortzeko ba, eguneko momentu hori, non eguzkia jundan, eta guandik ez dan, ilunduera bat, eta... Bai, eta lekuak, eta koloreak, eta koloreak, eta bai, gauzazien dira, bai. Bai. Bai, urte gana ja, eta bai. Huelta pila eman ditugu gaina hor. Herria, ze koloretako herria bilatzen genuen. Bai. Harri gorria, harri grisa. Harri grisa zen, eta azarkoli batea bestea joten ginen. Bai. Bai, hoi honda, oinarria, hoi zen, ikusi pelikulera. Beste guztia, honda azitzen berarekin batean. Bai, beste ezakit. Amalur eta beste gauza batzuk, ezakit. Hombre, beti dituzu burun ikusitako mila gauzu. Bai, eta konturatu gaberekin, aspaldi ikusitakoak ere derrepente hora saltzen dira, ez da esatzen, aipa! Zegoan dokumentalak itearen aukela, bazeok Akira Kurosawan pelikula, ba, umea, hola, zelai baten, da hortzadarra kristona, eta dokumentala egiten jarri dira hori, eta aldamenen jarri dira gure hortzadarra, eta esatek, ostras, hemen konezio bat, zegoan, baina ez ziok nahi eta inda, ez? Baina konezioak hor sortze dituk, baina politxadek. Ederra egin nahi eta ederra dala esate dutenen, etxe baizki. Atentzio dek, hainbeste urte pasa ondoren, ez da, igan aipatzen pelikula hortatik anoneaino, hain ausartak gutxi izatea, pelikula gehiago itea, olakoak, ez da? Osa, hain gutxi baloratzea gurea, ez da, beti egitea, betikoa, ez da, horrek nahi atentzioa partikularki deitzen dituz, ez. Ba, nik uste de, sortzaileok daukagun ausardia, sortzaileon inguruan gehatzea ala, eta gero hortik kanpo da bilen jendea, bai laguntzak emate dituztenak, erabakitze dituztena zebe pelikuletan parte hartu, nunez, telebista bera, ausardi gabeko jendea da bilela erabakiak hartzen, bai, funtzionario eta orduan dagoena dagoela. Bai.